Bueno, eta bertan, Aitor Bazterika, Elizondoko alkatea, orain zeman dugu txupinazoa, bada jende parrastada bat, ez? Bai, espero bezala, guraldiak pixket egin digu, oraipena ezin dugula ibilbidea abiatu herrian barna erraldoiekin eta, bueno, aberatzen dut pixket, eta onkezea plazan egiten dugu besta hasiera polipez, bai. Bai, beti tradizioa, txupinazoan ondotik, bat zantzaupak, ez? Bai, bat zantzaupak, uste duzu bezala jende pilo bat orzen da, urte giltze prestatzen eta arrasko xoak egiten duzte, beraz, bueno, jendeak hori badaki, así que... Bai. Eta orain egitarauan, zer nabarmenduko zenuke, nolako egitarau dugu Elizondoko bestetan? Bueno, nik uste dut egitaraua zabala dela, egunero badaude adin guzietako pertsonendako zuzentutako egitarauak, kontzertu desberdinak, eta, bueno, aurten badaude nobedade bezala, bueno, egin nuen launbetakin erraldoi txikien aurkezpena, eta egun hortan nintzen igerelikoan ere bai alako froga bat aurrendako, gero boneta jaurtiketare aurten izanen da, da, 95. urte horrena betetzen den kontan, erraldoi txikiek salgai bat dugu, miniaturak, eta hori ere hasi jendea erosten, dire egun bat pareja saldu direnak, eta arrakasta izaten horrekin ere bai, eta gero boneta jaurtiketa ere inen da, eta azkenik beste betiak itiko dire arte bezala zikirogon batekin, eta zikiro eta gero izango dute bertan gaten diren guztiak aukera mojito batzuk probatzeko, eta nik uste dut besta ironian gain direla. Ikusten dugu egitarau zabala badela, Aitor, orain zure alkate rolatik kanpo, baduzu besta bizkeriteko gogoak ere bai? Bai, baina bakizu, alkatetik aparte badire etxean aurrek, zendu berra, familie, lagune, eta nik uste dut hartuko dugune tartea denekin egoteko eta gozatzeko. Eta zure egunik gustokoena zen izaten da bestetan? Ez dut aparteko egunik gora, litekena izatea gaur, hasierako eguna da, gorputze fresko dago, lagunekin elkartzen gara, atratzen gara pixka egabaz, eta igual eguni lasaiena, birtik aitzina da desberdin. Ederki Aitor, mila esker hauniz eta ederki pasagunek. Vale, esker